Leio bat zabalduko da, guztion oroimenean, segi dezagun borrokan, hildakoen omenean, eriotza tragikoa, bada ia gehienean, pentsa zeinen gogorra den, onartezina finean, torturatuz indarrezta, bortxaz etortzen denean, torturatuz indarrezta, bortxaz etortzen denean. Urtebete, 2, 3, 4, 33, auskalo. Biziarteko espetxialdian inkomunikatuta. Guk hala ezagutu genuen tortura, izen bat ere etzenean. Ez dul bat afalostean asko jota, lurrera iesi joandako begirada bat kalean. Eta zenbat jende existitzeari utzi diona, zenbat uniformatu, inoiz existitu ez direnak. Torturak imaginatu ezina esaten du, imaginarik gabea. Tortura ez baita zauri bat, ubeldu bat. Tortura zauriaren, ubelduaren barruan geratzen dena da. Torturak ez omen du markarik uzten, baina denok gaude markatuak esan ezin den izen horrekin. Denok daramagu polizia barruan gure baitako iraultzak zaintzen. Deno daukagu hotzikara hau, dardara hau, gure gogoa debekatutako txokoetara joaten denean. Tortura ezin da ikusi, baina Euskal Herrian bizkar ubeldu baten aurpegia darama. Tortura ez baita istripu bat. Matematiko egia da orain ere. 3 hamarkadaren ondoren. Kalkulatu egia. Polizia bat, 2, 3, 4, 73, auskalo. Markarik utzi gabe, boterearen geografiak atxilotuen gorputzean tatuatzen, inon ez dauden, eta inorenak ez diren komisaldegi zuloetan. Zenbat itziarren seme-alaba eta isiltasun. Tortura. Izena du eta bada. Euskal Herrian izenak badu irudia. Badu bizkar ubeldu bat. Baditu hanka erre batzuk. Orain, zenbakiei izenak jartzeko ordua da. Berriz, existitu ez daitezen. Eta memoriaren mosaikoko lehen zati izan dadila. Aurrerantzean, beste ekimen berriek gaurkoari jarraipena emango dioten itxaropenarekin, amaiera emango diogu oroitarriaren inguruan gaurko ekitaldiari. Zizurkilen gaudela, hitz hauek esanahi berezia hartzen dute. 4 hitz horiekin laburbildu zuen Jose Arregi zizurkildarrak poliziaren atzaparretan igaro zituen egunetan sufritutakoa. 1981ko otsailaren 4ean atxilotu zutenean, 9 egun inkomunikatuta eman ondoren, Karabaltzengo ospitale penitentzierora eraman zuten. Bertan hil zen otsailaren 13an eguerdian. Azken orduak berarekin igaro zituzten ospitalean ingresatu zeuden 3 preso politikok. Komisaldegian bizitakoaz galdetuta, oso latza izan da, erantzun zien. Forentziaren txostenak indarkeria fiziko, zantzuak atzeman zituen. Madrilgo giza eskubideen batzordearen arabera, 73 poliziak parte hartu zuten Jose Arregiren galdeketetan. 2 polizik soilik izan ziren zigortuak, zigor lotsagarriekin, eta ondoren gainera postu zigo eta dominak eskaini zizkieten. 33 urte igaro dira Jose Arregi erail zutenetik, eta gaur 33 urte geroago, estatuak gatazka politikoan izan duen erantzunkizuna
eta bere indarkeriak erail dituen gizon eta emakumeak ukatzen jarraitzen du. Askatasuna Euskal Herriaren ortzimugan egon den ametsa da, eta sarritan ondorio gogorrak izan ditu. Horien artean, atxiloketa judizial eta ez judizialak, desagerpenak, gerra zikina, bertsio ofizial sinestezinak, espetxe politika kriminala, azken honek zoritxarrez, Arkaitz de Jon gaztearen heriotza ekarri du. Duela egun gutxi.